Santana es una. Ziklista, bai. Kontador. Kontador edo, ez? Bigarren emakume alkate izan izan astearra, antze 40 urte lehenago beste emakume bat izan zen. Pues Astigarrako notizik eta pues, gerturago ikusten dalako. Beti kronikak hori du herriakin, ez? Orduan egin nahi genuen gaina kronika. Idea hori bagenun, garai hartako ja baginean. Bueno, Astigarragan asteazkenetan eta larun batetan dugu, baina bai, ondo. Pues herriko aldizkari batian edo ateratzia gustatu egiten zaie, la protagonista izatea gustatzen zaie. Bai, guri ere bai, heldu hoe. Hombre, askotan publikatzen duzu zerbait eta agertzea importantea da. Egin kronikalari.